Bueno, nirek krizio junzan. Morroi, 16 urteaz, junzan ez landa Gasteizera. Gasteizera junzan krizio. Nire tia bat onzan krizera leketizon gara hartako komandante marinarekin. Portugako txinot esan komandante marina bat, esan komandante grazio, komandante marinako buru, eta hau zan, ez gogoratzen nabizien egizan da. Hau zan, bere izetez jatorriz Gasteizkue, eta horren Gasteizera junzan, horren familiako baten bode gara. Eta amazan urtea zibik izan, ardau banatzen Gasteizen. Mando zar bateaz, karro bateaz, eta ardau banatzen Gasteiz dizier, edo alboko horretara joten zan eta kompainia. Ardau anedota bat goratzen du berak, zaparroa Gasteizen, Gasteize gerri zabar ezagutu. Zaparro bat egoten izan oso okerra edo. Eta nunbaiten ikizike, dakizen kantu bi, eta ere kanteta bat zen. Eta beren haite desespero ikizan zate bat. Egune baten disgusto, eta barrete bien, zaparro zalako. Nik kanteta bat, con la hoz, el martillo nuestra estrella, el clarín proletario a pelear. Con la hoz, el martillo nuestra estrella, el clarín proletario a pelear, por España libre, UHP. Eta somos milicianos, vamos a vencer. Iba España libre, UHP. Horre kantu bizek, eta itxeken moten ditzun zaparroni, zaparra, ixili! Eta zaparroni ez da, hostiak hartu, gizau kanteu. Handik entorzan etxera, tifus harrapoan horre etorrinke, ez zentiortan, neko superviviente, bai tifus harrapoa lako, bai beste, eta gero laro eta pikurtea zintzen. Ja sentiotan, beste inbat familia buduen etxien, kendu bizan hauek, kateko hauek kendu biziren, zaparro morroi erakue. Inkluso, borre komandante maina horren bidez ondo jungo zakola, eta voluntario junzan zolotzara, Iruñara. Eta Iruñan, 40 tanto zien, egon zan, suerte txarroki ban, voluntario egon, eta pentsatze bat ja, soldotzien arazoeken du, eta etxera tortie, bina beren kintie, mobilizo bien, eta beren kintie, desmobilizatu arte, soldotzien berroki ban, azeke ban, beren tokotzen soldotzi, gehi voluntario denporie. Iruñan eban soldotza guzti, eta horrek indeko naparro esentitze zan. Kontatu zegaitik mobilizatu abiezen kinta horrek? Bueno, hor mobilizatu bien quinta partida hundi bat, Bilurraz, Bigarren Gerra Mundialien, aliauen inbazio bateri, eta senti hortan, bidea preventiba bat izan zen Frankorena, gero ezan berri zen egoki, baina horrek entzun jente askori suerte zarra okiban, eta horren ez dakitzen ma denpora, baina igual urtiek zodotzin bierra. Ze Bigarren Gerra Mundiala bukatu eta geuzak niko argi gelitu arte Amerikanoek eta esila sartuko Frankon kontra, horrego ziren iken. Ireik egon zan destinaute komandantzia militarrien Iruñan, voluntario zekeran irekidu bat, eta Iruñan barren egon zan juego de prófugos y rebeldes de Pamplona. Ez dute bat, berak, hango bedela edo ujierra edo juzga hortakue. Eta ez eta berak, hainbat emakizen juizioek, moize bakuteko. Bedel muduen ikusi bera okibala. Inkluso bera buruz esate ban, sententzian testuek buruz bakit ban. Por cual te condena, hori zan, danetan berdin. Eta buruzik izan ban, eta zartzaruen lehitaban esatean buruz, hori sententzia horren testuek. Iruñan, egon zan destinun egon da, berak esatero, kontetaban ez, neko ondo pasoan zoldotzi. Neko relativamente ondo, gara hartan gogorra, bila beste batzu ikusi, fronteran bidali eta egon ziren soldabek eta ikusi eta, berak senti hortan ezan suerte okibala.